Bueno, kurso hau niretzako nire azkeneko kursoa, eta 40 urte hauek lanen pasata gero, nire sensazioa oso positiba da. Alde batetik izan nire eskutik ikasle asko pasa ziren. Eta beste aldetik profesioa hau nire bizitzako profesioa izan da. Eta orduan, nire laneko bizitza oso pozgarria izan. Tolosan suerte handia eduki genuen, zeba aldetik 18 eta 19. Menden eduki genuen parrokiako kapilla, Felipe Gorriti, Eduardo Mokoroa, Ignacio Mokoroa, Bello Portu. Jende maila oso altua daukatenak, eta hortaz aparte, gero Tolosan edukitzen ditugu ilauteriak. Eta hoien esker, ja umeak, ja txikitatik, ja ikusten zituzten kaletan txarangak, musika, eta hoi grina edukitzeko hori musika ikasteko, musika hasteko instrumento bat edo bestea, eta gero kalera ateratzeko. Aurreratzeko Kriston laguntza. Ni txikitatik ja nire etzen musika kontutan hartu genuen. Nire ama Angela Baguez, bordadora izan zen, etzen egiten zituen lana beti, eta beti egiten zituen lana musika entzuten. Eta hortaz aparte, nire ama edukizun familia banda hontan. Alde batetik bi osabak, klarinete jotzen zituzten biak. Eta gero beste aldetik, nire amaren aita, Miguel Baguez, nire atxona, ere musikaria zen. Bea ere klarinetea jozu. Beti juten ginen Tolosako musika bandako kontzertura, eta kale jiratan ere beti ateratzen ginen musikariak ikustea. Eta orduan, ni txikitatik hoi guztiak jan nituen. Musika ikasten hasi nintzen ez naiz gogoratzen ziur, 11-10 urtekin solfeo ikasten. 12-13 urtekin hasi nintzen tromboiarekin, Tomas Arnalekin, Tolosako musika eskolan. Bea personaldetik oso ona zen, eta beti saiatu zuen ikasleak laguntzen, prest zegoen edozein egunetan zuri klasea emateko. Eta gero jarraitu nun Donostin konservatorion karrera egiten jarraitu nun Okonekin, bai tromboia bukatzen eta bai tuba ikasten. Eta 14 urtekin nire urtebetetzeko egunen oparitu zidaten akordeoi bat, eta orduan hortik aurrera akordeoia ikasten hasi nintzen ere.
Maisuak Jose Tarragona, urte gehienetan berarekin ikasi nituen. Oso saiatu ezan, beti laguntzeko prest, eta orduan, bueno, beti geratzen zaizu oroimen polita. Eta gero ere ikasi nun Isidro Larrañagarekin, akordoi karrera Donostin bukatzeko. Eta, bueno, ja hortik aurrera, bueno, ja betidanik ja musikarekin ibili nintzen bai gora eta bera. Bere garaian jasotzen dituzu bakarrik klasea irakaslearekin, gela txiki baten, eta handikan etxean. Irakasleak oso zorrotzak ziren, oso exigenteak, pedagogia aldetik ikasleekin harreman oso txikia. Eta gaur egun saiatzen dugu alrebez izatea. Ikasleekin goxok izatea. Haiekin harremana handia edukitzea. Saiatzea ikasketak gogorrak ez izatea eta horrelako mundua aldatu da, baina pila. Nire garaian ez zeukazun aukerarik bestekin jotzeko. Inauteritako kantak ikastea debekatuta zegoen. Bakarrik ikasi behar zenituzun irakasleak ematen dizkizut ariketak edo lanak edo horrelako gauzak. Orduan, bai txarangatan eta bai bandetan eta bai olako gauzetan jende gaztea ez zegoen. Eta gaur egun berriz, saiatzen dugu, naiz eta ikasleak oso gazteak izan, kalera ateratzen. Bakarrik Jose Tarragonakin, Jose Tarragona osatu zuen bere ikasleekin taldetxo bat, oraindik gaur egun jarraitzen du, inauteritako astelenitan ateratzen die kalejira bat egiten, bea osatu zuen 1960an taldetxo hori. Eta taldetxoa hasieran izan zen 3 partaidekin bakarrik. Gero joan zen pixkanaka hunditzen, eta nire lehenengo aktibitatea kalean izan zen talde honetan, baina izan zen urte oson behin. Eta klasek ematea agertu zen aukera hori momentu espezifiko baten, zeunden ikasle batzuk Donostiko konserbatorioko ikasketak prestatzen, instrumentoaren tituloa ateratzeko. Eta horretarako behar zituzten harmonia asignatura. Harmonian ikasten die akordeak, loturak, analizia horrelako gauzak. Garai hartan, Tolosako musika eskolan ez zegoen inor harmonia emateko. Eta ni nengoen konposizioa ikasten. Ni garai hartan 25 urte nituen. Orduan, hartako garaiko zuzendaria, Luis Mari García, proposatu zidan hasteko harmonia ematen. Hori gertatu zen 1985 urte.
eta horrela hasi nintzen. Eta ja handikan ja jarraitu nun Tolosako musika eskolan klaseak ematen. Ni hasi nintzen 1983 kursoan instrumentoa ematen. Eta ni hasieratik lehenengo kursotik oso garbi eduki nun ematea. Egun baten klasea, baino beste egun baten antolatzea ikasleekin taldetxo bat. Eta ni gogoratzen naiz hasi nintzela 5 ikasleekin eta ordun talden 5 ikasleekin hasi nintzen. Nei beti iruditzen zait taldearen lana oso lagungarria dela ikasleentzako. Saiatzen dugu ez ni bakarrik, musika eskolan osoan irakasle guztik saiatzen genuen, ikasleekin harreman polita, suabegoa, juteko pixkanaka gauzak osatzen, gauzak ikasten, eta horretarako ere kalera ateratzea beti asko laguntzen du. Eta gero gainera, instrumentoekin hasi nintzenetik hurrengo kurson, hasi nintzen ikasleen bandakin ere. Ikasleen bandan, ni hasi nintzenean 18 ikasle bakarrik zeuden. Jendea gelditzen da harrituta, zeba ikusten jende heldua, gazteak, umeak, ikusten da denetatik. Eta nire asmoa zen, hoi ere, alde batetik banda erakustea bai kontzertotan eta bai kaletan, eta beste aldetik saiatzea pixkanaka ikasle gehiago banda sartzen. Barruko harremana oso polita da, oso aberasgarria. Eta horregatik, ja hurrengo kurson lortu genitun 24 izatea. Hurrengo kurson, 32. Hurrengo kurson, 40. Eta gero, beste aldetik, umeen gurasoak txundituta gelditzen dira. Joan ginen, pixkanaka asuntoa dunditzen, baina hoi beti oso positibo izan da. Eta musikarekin disfrutatzen bali baduzu, hoi edukiko duzu, grina hoi, pozgarria hoi edukiko duzu bizitza guztirako. Hoi da garrantzitsuena. Nire bandeko ikasleak denetatik izateko lortzeko hoi suposatzen du zuretzako lana. Zeba ni 8 urteko ume bati ematen balin badio partitura bat. Partitura hoi egokituta egon behar du bere mailara. Ez da berdina jotzea 8 urtekin edo 16 urtekin. Ez da berdina egotea instrumenton lehenengo kursoan edo 8. kursoan. Orduan, hoi irakasleentzako suposatzen da partitura guztik egokitzea. Zeba, hasten dienak, ikasleak hasten dienak, normalen maila bajua daukate. Orduan, zu joan behar duzu pixkanaka partiturak egokitzen eta ikaslea ikusten, nundik nora
jun behar duzu partituraren zailtasunarekin. Eta pixkanaka, haiek konfiantza hartzen balin badute, gustora etortzen balin badien saiora, pixkanaka, haiek ere, juten die hobetzen. Musika eskolan normalen jendea etortzen da musika ikastea afizioz, ez karrera egiteko. Helburu garrantzitsuena da musikarekin disfrutatzea. Eta herriko ekitalditan kapaza izatea parte hartzen. Bai inauteritan, txarangan, baino batzutan azaltzen die salbezpena batzuk eta juten die Donostia Konservatorio Grado Medio egitea eta hortik aurrera jarraitzen balin badute musikenen daukate goi mailako ikasketak. Eta azkeneko urteetan, atera die ikasle batzuk, karrera bukatu zuenen, eta guain profesionalki orkesta baten edo banda baten jotzen dituztenak. Ni gogoratzen naiz Javier Odriozola, Iruñako orkestan dagola, Iban Arostegi, ibilbide hontan nirentzako garrantzitsuena izan da hasierako taldeak mantentzea. Batzutan zaila da. Gazteak eta umeak kirola oso gustokoa edukitzen zituzten eta orduan ensaioa jartzeko edo gauza lantzeko askotan oztopo hori edukitzen duzu. Zu esaten duzu, urrengo lan baten 11:30 egingo dugu ensaio bat, ez dakit ze kalejira prestatzeko. Azten ziren batzuk esanez, ezkeni partido dauket, ezkeni eskolarekin ez dakit nora jun behar dut, ezkeni dauket ingleseko azterketa, ezkenik. Orduan, taldeak osatzea eta taldekin lanez jarraitzea zaila da, ez da erresa. Eta ni hori, ibilbide hontan, 40 urte hauetan, hori lortu dut. Eta niretzako, hori, oso garrantzitsua izan da. Ni eskondu nintzen, mariaje rekondokin, eta, ni musikako irakaslea naiz, baina eske bea ere. Bea ematen du solfeo, ematen du tailerrak, ematen du pianoa. Eta orduan, gu etzen musika aldetik ambientea oso ona izan da, oso musikala. Beti edo egon ginen etzen jotzen, edo egon ginen musika entzuten, edo horrelako gauzak. Orduan, gu bi seme dauzkagu, zaharrena 28 urtekoa eta gaztena 26 urtekoa. Eta biak, hasieratik eduki zuten musika oso gustokoa. Eta biak, musika eskolan hasi zinen, musika ikasten, zaharrena tromboia eta gaztena bombardino. Eta biak, momentu honetan, Tolosako musika bandan jotzen dute. Eta, klaro, hori lortzea gure zemekin
bai nire emaztearentzako eta bai niretzako oso maitagarria da, oso harro sentitzen gea haien esker. Gusta la señalazo también, ¿eh? Espera que te pille solo, ¿eh? La paliza que te voy a dar. Hasi nintzen harmonia ematen, eta hasi nintzen bi taldekin. Harmonia berez 4 kurso ziren. Aurreneko kurson talden zeunden 12 bat ikasle, eta bigarren kurson 6 ikasle. Totalen 18 ikasle, gutxiko. Gertatzen dana da, hoi juten zan pixkanaka haunditzen. Eta handikan 4 urtetara eduki nituen 95 ikasle. Ia 100 ikasle. Bakarrik harmonia ikasten. Instrumento aldetik, ni 1983tik amairuan hasi nintzen instrumentoa ematen eta hasi nintzen 5 ikaslekin. 2 tromboi, 2 bombardino eta tuba bat. Nere bilbide guztian zehar eduki nun, zeba kontatuta dauket, eduki nun 160 tromboi, 60 bombardino eta 6 tuba. Orduan, ateratzen die, 200 eta ez dakitzen bat ikasle. Hoi instrumentoekin eta harmoniakin, askoz gehiago. Bueno, ni ja hemendik jungo naiz, eskerrak emateko edukiko dut jende asko, alde batetik ikasleei, beste aldetik gurasoei, zeba haiek ere motibatu behar dute bakoitza beretzen, seme alabei jarraitzeko, saiatzeko, instrumentoa jotzeko, beste irakaslei ere, zeba guri arten harremana ona daukagu, jendea bai ni bestekin eta besteak nerekin harremana ona daukagu. Eta, espero dut, hoi beti izan zen nire helburua, espero dut denok musikarekin disfrutatzea. Eta beti oroimenak edo anedotak positibak edukitzea eta alde horretatik esperientzia ona edukitzea. Nere ordez norbaitek etorriko da eta nere gomendioa izango da beti hartzea dena pazientziarekin. Eduki behar dezu kriston pazientzia. Beti positiboa izateko, beti lanekin jarraitzeko, beti gauzak antolatzeko, beti gauzak lan guztiak aurrera emateko, pazientzia da hitza garrantzitsuena.
herri hau adidez ohituta dago musika eta zalaparta lotzea, baina askoz isiltasunen bai musika generazio ezberdinei barneratu digun pertsona bat bada herri honetan. Musika eskolan barrutikan hasita generazioak eta generazio pasagea bere eskutatikan, banda txikitikan, eta erakutsi digure bai, musika nolabaite gure barruan barneratzen eta maila txikinetikan, maila handineraino iritsi dian ikasleak bere ikasketa horietatikan eta musikangatiko pasio hori adierazteko gaitasuna izan du Miguel Angel Morenok.